Egunon guztioi, gu gurutzetatik gatoz, eta gure aurkezpena hiru zatitan bananduta dago. Lehenengoa izango da apur bat gure ibilbidea zelan sortzen direzen talde planak, ez? Gero apur bat zelan antolatzen da, eta gero azkenean ebaluazioa. Zelan ebaluatzen dugu ba, talde planaren edo taldeak. Kompetentziaren sartuta. Bueno, bueno, gu, Barakaldo auzoan gure institutoa Barakaldo auzoan dago eta bi eraikuntzan zatituta dago, hau da del bata da DBH-en eta bestea da batxilergoan. Aurten, bueno, gure ibilbidea 2015-an 16an hasi ginen hau lantzen. Eta aurten 43 irakasletatik 23 sartu dira formakuntza antolakuntza, ¿vale? Aurrera. Kaixo, egunon, abotza oso txarto daukat, laringitis batekin nago eta bueno, ia saiatuko naiz alik eta argien hitz egiten. Bueno, Jomara, joango zara zu pasatzen igual honek. Bueno, Jomara, lehenengo hori aurkezpen ez da, non gauden, zein izan den gure ibilbidea, hau da hirugarren urtean, ze lehenengo urtea izan zen formakuntza. Orduen, iaz, hasi ginen benetako ikasturterako ikasturterako planifikazioarekin. Orduen, hau da, kurtso hasieran banatzen dieguna formakuntza, antolakuntza horretan sartuko diren irakasle guztiei. Hau da, programa, eta, bueno, aurrerantzean komentatuko dut hobeto. Ia. Gure institutora hiru eskoletatik datoz ikasleak, Gurutzeta, Juan Ramón Jiménez eta Munuatik. Orduen, eskoletako 6. mailako irakaslekin izaten ditugu batzarrak, elkarturkatzeko informazioa beste guztiok izango duzuen moduan. Eta horretan, jasatzen dugun informazio horietan, horietatik puntu bat izaten da ikasketa kooperatiborako oinarri taldeak egiteko baliagarria izango zaigun datua hartzea. Ikusten duzuen moduan, diapositibo horretan, ikakai da azkeneko zutabea, eta hor hartutako informazioa da, 6. mailako ikasleak, eman diguna guri, bai? Horregaiti daude jarrita hor, borobilak, irukiak eta laukiak. Eta hau, zuzenki, plantilla hau da, adibidez, aurtengo DBH lehenengo mailako talde bateko tutoretzakoa. Orduen, iraien hasieran izaten dugu batzar bat tutore guztiekin, eta bakoitzari pasatzen zaio bere zerrenda, bere gelako zerrenda, baina bere gelako zerrendarekin lotuta, bere gelako zerrendako informazio guztia zehatz-mehatz. Orduen, bai, egiten dugun eskuartzea, klaro, gure gaia da, talde planak APP-ren oinarri bezala. Bueno, zergatik, bueno, azalduko dugu aurrerantzean, baina, a ber, hemen, hiru mailaten egingo dugu eskuartzea batetik, daukagu irakasleen formakuntza antolakuntza, prestatuta ditugu saio horiek. Guztira, ikasturte honetan izan dira 8 saio, bai? Bestalde batetik, daukagu baita ere prestatuta talde planeko, talde planaren barruan tutoreak egin behar duen planifikazio eta ebaluaziorako jarrita dituguia datak ere. Eta hori, programa hori pasatzen diogu, edo, bueno, pasatzen ez, adosten dugu orientatzailearekin, zeberak bere tutoretza plangintzaren barruan txertatu behar du. Eta ikusi behar dugu, bera prestatuta daukana, eta guk ikasketako kooperatibo batzordetik antolatuta dagoena, ba, zelan ustartzen dugu. Horren gainean dago gero, hori da, ikaslea talde planaren ardatz izango delako. Bueno, hurrengokoa, orduen hasten gara, iraileko formakuntzan, lehenengo saioan batzartzen gara irakasleak.
Gure zentruan gara 56-57 eta lehenengo formakuntza horretan egon gin 34 irakasle, bai? Hasikeran, hau dan ez proiektu honekin daramagun bigarren urtean, osea, hiru lehenengo urte izan zen formakuntzakoa. Orduan beste biak, hau da, bigarrena izan da hau. Hasikeran izan zen lehenengo eta bigarren mailarako eta frogatxoa egin gendun, ba, 5 talderekin. Orain, aurton luzatu dugu hirugarren mailara. Hirugarren mail horretako irakasle guztiak ez dute hartu parte, esan dudan moduan, ze 54-55 pues 23 edo 33 hartu zuten parte lehenengo formakuntza antolakuntza horretan eta gero urrengokoetan murriztu da 23ra. Baina bueno, kontutan izanik oso denpora gutxi dara magula, ba bueno, apurka-apurka guaz. Orduan, iraia usten dugu A dinamikako koesioak, dinamika horiek, koesio dinamikak egiteko ere mukoak. Orduan, hor gelditzen gara zelanda tutoretzatan irakasle guztien artean, ba, bakoitzak zein dinamika egingo duen, bestela ikasleak aspertzen ditugu errepikatzen dinamika berdinak. Gero, iraian horrela aritzen gara, eta ja, bigarren saioa irakasleok egiten dugun formakuntza, antolakuntza, horrela deitzen diogulako bigarren saio hori, hori izaten da guk 4 ebaluazio ditugu. Orduan, hori egiten dugu hasierako ebaluazioko egunean, eta hori izaten da urriko lehenengo asteazkenean, bai? Horretarako, ja, ikasketa burutzatik jarrita izaten ditugu, ba, bueno, segun zein tutoretza izan, ordu erdi paseu, holan ez da. Orduan, hor bai, egia da, ba, izaten dela, lehenengo talde plan horren antolaketarako dugune bakarrik, osea, bakarrik talde horretatik pasatzen garen irakaslo gauden bakarra. Ze urrengokoak, azalduko dizuet zelan egiten dugun, ba, jentea ez amatzeko eta astoratzeko. Orduen, sai horretarako, ja, tutoreak izan du esperientzia bere ikasleekin hilabete batean, izan du jasotako informazioa ere, eta horren arabera, ba, joan da egiten 4 talde heterogeneoak. Saiatzen da jartzen, ba, alde neurrian, ba, borobil bat, bilauki, iruki bat, hor batzutan komentatzen dute, jo, ba, haue, eskolakoek esan zuten borobila dela, baina ez hobeto, bai, zeudakizu inopaino beto, daukazu, oinarri moduan da eskolak, zeigarren mailakoak eman dutena, baina orain zuk tutore moduan, zeuke begiratu zein iruditzen zaizun egokien. Orduan, berak aurkezten die oinarri talde hau bere tutoretzati pasatzen diren irakasle guztiei. Eta orduan, batan baita ere zabaltzen du esateko, ia, ba, batan batek ikusten badu hor, ba, behar bada ez zerbait txarto dagoela edo aldatu behar dela, eta hori izaten da momentua. Orduan, hemen ja hasi da talde planaren oinarria, osea, oinarri talde horietan. Baita ere, hilabete horretan, barkatu ez, oinarri taldeak jarrita daudenean, ja, tutoretza sai horietan, ja, planifikatuta dauden horietan, ja, tutoria hasiko da, ba, horretarako, taldeko danok ezagutzen duzuen moduan, ba, pues, karpeta, izena, arauak eta guzti horiek lantzen. Ai, astu zailen komentatzea. Hasikeran, iraiaren hasieran, bai, ikasleak heldu baino lehen institutora esaten diegu irakaslei ta mailak, geleta maila ja taldeka jarrita daudela. Baina ikasleak ezer daitezkela euren nahi duten moduan, zergaitik, ze libre, euren lagunekin nahi dutenekin, ze datoz institutura, ba, beldur pizka batekin, claro, dira berriak institutuan,
eskoletati datoz, kikiluta datoz batzuk, ez, eh? Orden, iraian euren airera, eta gero ja, baia oinarri taldeak eta egiten dituguna, urritik aurrerantz, ja, tutoreak esaten duen moduan. Hau da, bueno, apur bat ikusteko, koordinatzaileak ikusteko pizkatxo bat, ba, zein den ikuspegia, kooperatiboko ikuspegia talde ezberdinetan eta saio ezberdinetan. Jomara iaz egon zen Gurtzeta institutuan eta horregaitik berak ere. Bueno, jarraitzen dut. Vale. Orduan, guk aurtengorako izan dugu planifikatuta lau ebaluazio ditugunez, ba, lau talde plan. Baina, orduan, lehengokorako ikusten duzuen moduan, hasierako ebaluazioan, eremuko dinamikak eta oinarri taldeak egitea. Lehenengo ebaluazioan, ba, B eremuko egitureki hasi lantzen, hori bai tutoretzan eta bai ikasgai ezberdinetako irakaslek ere. Eta lehenengo talde plana egiten hasi. Talde planeko ikasleak, laukote hori alda daiteke talde plan diferentetan. Ez dau zertan egon behar ikasturte osoan talde berak. Ze lanean, lehen Veronika komentatu duenez, ba, euren artean ere ba, sortzen dira ba, iztiluak edo pues arazoak. Orduen, ba, gauza da talde kalan egitea, baia sufritzen ba, egotea. Orduen, bai hori bai errespetatu behar da, talde planarako egokituta dagoen denbora. Orduen, lehenengo balazina hori, azkenia zegertatu da, ba, ez dala izan posible era horretara egitea. Da, errealitate hau izan da. Ez dira izan lau talde plan, baizik eta izan dira hiru talde plan. Hasierako balazina, dinamika eta oinarria, lehenengo balazina beremuko egiturak eta lehenengo talde plana, bigarren ebaluazioan beremuko egitura, bigarren talde plana, eta hirugarren ebaluazioan beremuko egiturak eta hirugarren talde plana. Hau izan da realitatea. Txantillo itxu hau, a ber, lehen komentatu dizuet, iraien hasikeran, uste dut izan zela iraiaren zeian edo egin gendun formakuntza antolakuntza horretan, eta mairu irakasle parte hartu genuen horretan, eman genuen ikasturteko azalpena eta honen aurkezpena. Eta urriko hasiera ebaluazioko lehenengo talde planaren antolakuntza horretan, ba, egon ginen bakarrik pasatzen ginenak tutoretza beretik. Baina hori ez da posible besteetan, ze izango litzateke oso luzea. Orduen, erabaki gendun, ba, liburutegian batzartzea, iruretatik lauterdietara. Orduen, batzartzen gara liburutegian, tutore bakoitzak dauka bere dokumentazioa, adibidez, horren artean dauka txantilloi hau ere, eta orduen, klaro, liburutegi horretan gauden, banatuta gaude, elkartuta gaude, ba, klase ezberdinetatik pasatzen garenok. Orduen, hau da, esaten didaten, ez 5 minutu bakarri pasatzen direnek, bueno, txantilloi hau pasatuko dut aurrera, eh? Hemen bakarrik izaten da ikusteko zelan joan den aurreko talde plana eta antolatzeko urrengokoa gauden irakaslean artean. Bueno, hau da, planifikazioa, eta orduen, Jomarak azalduko dizue lehendabizi taldearen helburuak zelan ditugun jarrita. Bueno, eta orain tokatzen da ebaluatzea, ez? Hau da, zelan, bueno, planifikazioa. Bueno, azkenean da, zelan, hau da, zelan ebaluatuko dugun gure, ba, lana. Bueno, euren lana, ez? Aberian ondagoen, bueno, holan jarriko dut, ez? Bai, ez? Bueno, lehenengoa talde plana. Bueno, joango naz jarraian ona, zespadere. Bueno, ze, guk erabaki genuen egitea ebaluazioa lehenengo taldeka eta gero banaka, bale? Lehenengoan ikusten duzuenez helburu batzuk daude orgoian, horiek helburuak zeharkako kompetentziatik hartuta daude. Hau da, ez ditut esango guztia, baina adibidez, lehenengoa ikasle guztiak aktiboki parte hartzea, ba hitzez hitzik gabe eta moduar digitalean komunikatzeko kompetentzia, ze azkenean komunikatzeko jarduareak sortzen dira, gero ideiak eta bar.
Horrela, aukeratu genituen bost. Bakoitzak, kompetentzia, zeharkako kompetentzia bat neurtu egiten du. Gero, eman die horretan, ikusten duzuenez, zenbaki bat dago, eta bakoitzak, talde bakoitzak, hau da taldeka, lortuko deu zenbaki bat. Gero, bigarrena, errubrikaren bitartez, bigarrena, izango da, banakako, zelan egiten duen banaka, eta gero, gehi, taldeka ere, hau da, karguen eginkizuna. Koordinatzailea, idazkaria, bozeramaile eta materialen arduraduna, eukiko deu, autoebaluazio bat, errubrikaren bitartez, koebaluazio bat, eta heteroebaluazioa. Hemeti sortzen da, emaitza bat, bakarkakoa, banaka dana. Hau da, koordinatzailea ze puntuazioa daukan? Ba, ez dakit, hiru. Horrela guztira. Gero, hau dan egiten da batuketa bat, eta hortik jasotzen da nota orokor bat, emaitza orokor bat. Gero, norbanako konpromisoen balorazioa hori utzik dago, zehazkenean ABP-rekin lotuta dagoen konpromiso bat, eurek hartzen duten konpromiso bat da, eta gero zelan, hori zelan bideratzen dute, hori konpromisoa ez da izan behar dinote proiektuaren kontua, baizik eta zelan landu egin duten bere taldean, hau da, nik eurek hartzen dutena. Ba, informazio asko edo informazioa hartu behar nuen, bai, iru, bi, bakoitzak euren konpromisoa. Eta gero, egiten dana da taldeko emaitzak, gehitu, bider esatiru eta bider amar. Eta horti jasotzen da nota bat. Bale? Eta Monika nahi bai, ez, honekin lotuta, laburtzeko, zeia denbora gutxi daukagu, planifikazio eta ebaluazio, gero dago saion egunerokoa ere ez da, erakutsi jomara saion egunerokoa. Hone balio digu, alde batetik, tutoretzan, taldean, lehen komentatu duen moduan hemen, taldean lan egiteko, lan egitearen nota bat bageneuka gure boletinetan, hortik atera litzateke, guk ez daukagu, oraindik prestatuta daukagu, baina ez daukagu. Baina beste alde batetik, eta hori da honen izenburua, honek balio digu ere ikasgai ezberdinetan, proiektuki lan egiterakoan, hortik ateratzeko kooperatiboki lan eginez, hortik ateratzeko puntuazioa. Hori bai egiten dugu, eta ikasgai ezberdinetan lan egiten dute proiektuetan, eta amarretik izeten da euneko amarra. Euneko amarra notan. Gero beste guztia proiektua eta lanak eta bat. Baze burreko kora zailan, eskizte. Honek errubrikak, hau bakarrik, ez bakarrik, baina ez aurrekoa igual. Hau da, adibidez, bere muko egiturekin lan egiten dutenean, pasatzen diegun kontrol zerrenda, eta hau taldeka osatzen dute. Hasi da, koordinatzaile idazten eta ondoren pasatu di ondokoari, adibidez, afolio bidakaria. Idaztea tokatu zaizunean lehen da bizia hoz esan duzu, idaztea tokatu zaizunean kideak egin dituzu, zuzenketak, bale. Eta oso importante iruditzen zaiguna, zuen artean eta hizkuntza gaiari lotutako hizkuntza erabilituzu eta esarete egon futbolaz hitz egiten edo atzoko gan hermanos hitz egiten, hori. Eta hortik ateratzen dugu ere nota. Pasatu. Da, bentura zelan jarenza, txartu ez da, bideotxo bat eta listo. Gero beste, hori esan tutorietzera. Orduen, amaitzeko jarriko dugu bideoa. Eta hori zuzentzen deu, tutorea planifikazioa eta balazioan, eta hori sartzen dire gero, parte hartzen duten gainontzeko ikasgaietako irakasleak, horrek egiten dute zaion egunerokoa, bueno, zikera nobeto, orain, aurten biligarapur bat zamatuta, eta hori alde batetik. Baina beste alde batetik, irakasleak
nahi badu bere ikasgaian hau erabili bere ikasketa kooperatiboko puntutxu bat emateko bere ikasgaiari baliogarria da. Entzuten.